Ongi etorriak txoriene sasoi honean programara eta ongi etorri zuri ere, Zigor? Berdein, Ongi, eskerrik asko. dena, Oso ondo. xalero. Total. Kakao xajanda. Neurtuta zen euskal nahi? Guztiz, hemen erena edo da baino tira. Bueno. Ales izan da. Ea, adirazteko, gaurko programan nundi joango den. Gaur txokolatinak ingo ditu. Norberak jateko olako txokolatina neurri eder bat ingo deu, gero konpartitzeana edo ez, zuen esku egongo da. Txokolatinak ohikoenak edo izaten du galleta bat, edo onako tofi, edo olako kafe karamelu bat, edo frutxule horrak izan ditzakete. Gu dena batera beteko ditu. Batean? Dena batean, eta bueno, ikusiko duzu modu berezi baten ingo deula, hortarako esne gaina ingo prestatuko duna, bueno, esne gaina edo koko esneakin ingo deu. Bai, holako koko zapore bat emango dugu. Orduan, gaur prestatuko duna da galleta eta karameluzko txokolatinak. Aizia. Eta honekin batera zer ginga bat jarriko diogu. Ginga kasu honetan ez da ginga bera izango, baizik eta gatz eskata batzu jarriko izkegu. Leitz gatzagako gatz eskatak. Leitz gatzaga, hola adirazteko edo esateko esan genezake jarduera ekonomiko zehatz baten identifikazioa duen herrie dela, eta kasu honetan da gatzaren industria. Honekin batera museoa ere badute, eta gure Zigor bertan izan da, Aitor Larrañagarekin. Artista, mutil jatorra, oso ondo azaltzen duena dena, eta zuen museorako bizita, ingo duena zerbait ahaztezina eta benetan polita. Hori da, xehetasun ugari ekarri dizkigute, eta xehetasun hauek, esan genezake saioan zehar txertatzen joango ga, honako bideo batzuekin. Beraz, adi, bai errezetari eta bai Zigorren txangoari. Hemen, errezeta nola izango den adierazteenko. Lehenengo eta behin osagaiak adieraziko ditu. Gozogintzako irin bat daukegu. Bai. Almidoi bat, arto almidoia, panela azukrea, margarina kasu honetan. Bale. Eta vainilla esentzia. Hau dena oratzea izango da, galleta bat itxeko. Horrekin galleta, bale. Ingo deu galleta olako masa edo ore bat, bolatxo forma emango diogu eta hozkaien utziko deu 10 minutu pausatzen. Hemen gaurko puntazoa edo izango dena... Nola? Puntazoa? Bai. Gustatu ez ditza. Bai, koko esnea edo lako latatan izango dio, baina ingo deu, erakutsiko dizueguna da nola bereizi ura eta gantza hori nola aprobetxatu. Gantz horrekin, guri interesatzen zaigu gantza, solidotzen dena, ez? Tofi horiteko, eta orduan. Hau, 28 ordu edo komeni da hozkaiune otea. Bestela azkartzeko, 3-4 ordu edo izozgaiun. Guk alaxi izan dugu eta gero erakutsiko dizuegu nola iriki, Tofia itxeko, lehenengo eta behin. Panela azukre edo azukre zuria. Azukre zurekin uste sukaldeak estimatuko dula eke aldetik, ez? Bueno, guk ingo den... Bai, biekin atatzen du, baina honekin... Potentea. Bereziki. Eta begik izartu urtarten. Hori da. Orduan, hemen dauzkegu 50 gramo panela azukre, hemen dauzkegu 10 gramo ziropa, agave ziropa eta margarina. Hau, honekin karamelu bat ingo deu, eta hemendik bereiziko deun koko gantza hori gehituko diogu. Ongi urtu eta hau izozgaiura dijoaz, sendotzen joan bardo. Sendotzen joan ala, joango ga, adaska elektrikoekin montatzen bezala. Zegero nahi deu, gaietak labenin eta hori gaineti jarri, bai? Bale, oza, krema bat lortuko du, ez? Hori da, hau, gero gaietan gainen joango da. Eta gero, krema horren gainen edo tofi kreman gainen jarriko dizkiogu, kurruskari puntu emateko, kakauete batzuk, txokolate hortuko deu, eta gero hauek, txokolatina dienez, txokolatina izateko gainetik, holako lizunkeri bat ingo dugu. Polikizoa, jaione lanien hasi barko za, nik uste du ja, danak urduri daudela hor bestaldean da. Guazen, bueno, eta ez dugun esan, koko olioa botako diozu txokolateari, gero, ez? Bai, nik uste hori ja, jarraitzaile bat, txorieneko jarraitzaile zeatenok, badakizuela iaztik edo, hau, ekarri bagenuen ekarri, gelditzeko etorri dela, zeren eta koko olioak emango diguna da, kasu honetan, txokolatea urtutzekin, gradu zehatz batzun azpitatik ongi azkarrago solidotzea. Eta hori da nahi deuna, kruntxi hori ere, txokolate hori gogortzeko edo azkarrago. Gelditu gurekin eta oain, agroso modo azaldu deuna poliki-poliki joango ga ikusten, aztertzen eta nola den. Baiten, lehenengo eta behin jarrikoet, igual momentu baten... Tofea aiten. Bai, denbora behar donek edo zozteko. Orduan, hemen daukegu alde batetik... Panela azukrea? Panela azukrea, xoa jarrikoet, bitarte hortan esplikatzen edo azaltzen jateko.
eta ziropa. Hortzen, poliki. Eta oain, irikiko deu gure, ikusiko duzue, gure ontzi hau. Bal daukazu etxean oraindik latak irekitzeko gailu bat? Ja. Gero eta egia esan, gero eta lata gutxiago daude irekitzekoak gola ireki behar dienak. Dena die ireki errazak, ero? Eta kasu honetan ere gertatu izan da, ireki errezortatik beharrean, hauin, kasu honetan, azpiko aldetik da, horrek irekitzeko erreza, zea da, ja, baina niri interesatzen zait azpikoa. Zergatik, kokoa izozten duen momentu hortan, ura, azpin daolako eta koipea edo gantzori goinen daolako orduan. Haunik irikiko banu, goiarakin ateatzen joan barko nuke eta ez da inerresa. Buelta eman hemendik iriki eta likidoa lehenagotik gehiago dagoenez, lehenagotik ustuko nuke. Bakizu jakaldu inaizela bueltakin eta bakizu zealdetan esan? Noski, hemen dago importantziko informazio guztie hori da gora behi da. Gantza hemen dago. Buelta emango jot eta oain irikitzen hasiko, naiz? Eskerrat eta horrekin gatu. Zen hila zira, hau da hori, egiten dizutenean boluan hori, nun dago pelota eta ez da egizer, da nik ezago, gora, bera, aber, ateatzen da. Ez, lasai, bain ikusiko duzue. Bueno. Ia palatxe. Ziz, bastu erabiltzen, ez? Oain dik. Hau, ez. Nik guk etxen badukagu. Erabili egin esan, ez da, ezer gutxi, baina oain dik, nik uste dut eukin behar dala horakoa. Eta balio izu. Nola da, honek botinak eta irikitzeko. Alde batetik ura. Bai. Orduan, ur hori, kanpora, hori ez du, nahi izan ezkero, beste zerbaitetarako, erabili, ez? Eta bain, ikusi non da ongantza. Beraz, oain, hau atako dugu, goiaratxo bar mesedez. Hau da behar deuna, zigor. Hori da, hor zapore guzti eta horren kokoana da hori izango, ez? Hori da. Koko. Hori da. Eta... Beti hori bai ez daukagula itxurek, hemen. Koko fruitua jateko itxura ibal daukazu etxean. Guke, Nikaraguan da ikasi genduen nola irekitzen da, koko ura eraten, eta bere teknika euskau, baina nik uste ja, kokoa hemen nolan fruta moduan saldu, gutxi saltzen dela. Nik uste gero eta gehiago, zigor? Bai, jendeak erosten du. Ondizula, Probatzeko, horre gauza batzutan lata zapore izaten dute eta ondo probatu hartzan. Oain bai, honi sua bizitu eta karamelu bat inarte eukiko dugu hor. Eta honi jaione, gatz pixka bat, zapore altzatzeko ero ez? Gatzik ez? Gero, lehenengo botako dugu hemen, orean, eta gero amaieran. Lasai, gatza faltarik ez da izango gaur. Ez, baina utzi guzue behintzat lehen bideoa sartzen, eta esan dakoa, lehen gatzagan izan gara, eta, Aitor Larreinak agurtu zigun, da ea ze kontatzen du. Gaurkoan, Euskal Herriko eta mundu guztiko sukaldetan falta ezin den osagai bat nola ekoizten den ikustera etorri gara. Nora? Leintz Gatzagara. Iep, Baidor, zemuz? Zigor, hementxe, ondo. Leintz Gatzagan gaude, Gatz Museoa, ze izan zen lehenengo? Arrixa, hau? Leintz Gatzagan betidanik eukideu iturburu bat zinetatik etortzen da naturalki gatzura, bai, guk ezarrin gabe, bai. Horren arrazoia gu lertzen duela triasiko garaian, duela 220 milioi urte, edo, garai hortan, gutxi gora bera, gertatu zen hemen inguruan, lurra planetan beste puntu askotan bezala, hemen inguruan gertatu zen olako gatz pilaketa bat. Garai hartako itxasoko gatza pilatuta geratu zen, bai. Orduan, gatz pilaketa hori, ondoren ja, milioika urte beranduago, sedimentazioa gertatu dira gatz pilaketa horren gainean, eta gaur egun dakau, hementxe, hor mendixan nun baiten, azpixan dago, duela 220 milioi urteko itxasoko gatza pilatuta, bai. Orduan, sedimento pila badauzka, eta pilaketa hori gaur egun agertzen da arroka moduan, edo gatzarri moduan deitzen dugu. Hor behian dakau, olako gatzarri bat, bai. Duela 220 milioi urteko itxasoko gatza daukana hortxe pilatuta, bai. Eta badago daturik hemen noiz hasi zien lehen ustiaketa, gatzatzen, bai, referentziaz berdina dazkau, referentziari zarrena dakau, ja bakiu erromatarrak hemen gatza ekoizten indiziala, 80. hamarkadan hemen egintzean induzketa arkeologiko batzuk, eta horra gertu zian erromatarren garaiko zelamika batzuk, eta hori dira testigu ja erromatarria baseu itzala hemen gatza ekoizten. Gero ja, bestelako dokumentu batzun arabera, bakiu erdiaroan bebai, hemen 8 fabrika txiki, 8 dorla, zeudela gatza ekoizteko erabiltzen zianak, eta hemen 8. mendeko datuak ere
bauzkagu, garai hartan bidorla geneuzkan, eta bueno, gero ja industrializazioarekin, 20. mendean beste modu baten egiten da, eta gaur egun bai, gatzak ikusten gabiltza. Ordan badakigu ja erromatarren garaitik gaur egune arte, hor 75. hamarkadara arte, 20. mendean, etenik gabe ontzala gatzak ikuspena. Eta gaur egun 40 urteko eten baten ondoren berriro hasi gara gatzak ikusten. Honen izango da, gatz hori zelan atatzen duzuen ikuste, ez? Hori da. Venga. Pasa. Eskerrik asko. Interesgarri, seguru bat, Oso, bai, interesgarri, baina horren hau. Hoi da, hemen, azukrea, karamelo bihurtu da, guri margarina gehituko diogu. Bai. Buelta batzuk eman. Eta integratzen doan neinen gure koko gantza, dena batera. Hau gero saiatuko gea arrotzen, koko... Baina, bueno, arrotu esaten dena ez, negaina moduan ez da arrotuko hau. Ez da arrotuko. Eta gorputz hori sendotzen joango da hotzari esker, kasu hontan. Vale. Orduan, oain, kontatu zure txangoaren ingurun. Ez, han, bitxia, ez, eta azkenian, Aitorrekin hitz egiten da, eta berak esatez, herriak hartu zuen izena, lehintz gatzagai esker. Aurrean nik galdetu nien, zer zegoen lehenengo? Herria, ero gatzak, eta ez, izan zen lehenengo gatzak egon ziren, eta hor ja, esplotazio bat sortu zanean, ja pixkanaka jende gehiago hasi zen joaten, eta herria sortu zen inguruan. Eta beraie bromatan esaten duten, laniteko garaian, bere une fuertenean sortzi gatzak ero zeuden, hau da, sortzi esplotazio txiki, toki berdinetik ur atera eta ur hori gatz bihurtzu duzuetela, eta zeukaten kooperatiba moduan lan egiten. Beraie programan esate dute, arrasaten beharrean kooperatibak gatzagan sortu zirela, lehintz gatzagan, segia da hor, zeuskaten arau potenteak, eta gatzgile batek ez zeukan baimenik bi gatzaga izateko. Osa, bakoitzan izan behar zen, zuri oso ondo juten zaizu, eta niri erosten diazune gatzaga. Bai, azkenen monopolio hori ekiditeko. Hori, eta hori gertatu alzen, da hori gertatzen bazan, karo, gatza lortzeko sua erabiltzen zuten, baiara hartan, zeiten zuten, zeukaten egurra ateratzea doainik, ez? Gatzagetako langile. Norbait, bi gatzaga izan ezkero, esplotazio, hortik egurra ateratzeko, ordainu inbarko zuen egurra. Eta horrekin lortzen zuten, dena berdina izatea, eta, kooperatiba bat sortzea, baina, netan interesgarria, eta, Aitor artista bat asaltzen dena, eta, oso gustora, eta produktua goi mailakoa. Dudari gabe. Dudari gabe. Gure sukaldetan ezin dara falten jiz. Hau bezala. Tofu. Tofu. Listo. Ikusi duzu, dena integratu da, dena urtuta dao, pazientzikin, lehenengo korapilatzen da azukre hori, baina, tira, ikusi duzuen bezala, likido hemen dau. Hau, izozgaiura. Izozgaiura. Vale. Bai, bera. Pazientzia behar da, bestela egun batetik bestera utziz gero, edo gau oso bat, benetan solidotzen da, eta gero erresago izango zaigu, baina, Hor, izozgaiun sartu eta jarraian hasiko gara gure orea iten, gaieta ore hori iten. Horretarako hemen gozogintzako irina, 200 gramo, tapiokarena edo hartoarena izan diteke, olako almidoi bat, bertara. Hau da gaieta. Bai, sable. Sable. Bai, eta kanto, gurina beharrean, margarina erabiliko du, baina, etxean margarina ikero espadokazue, eta gurina erabili behar baldin baduzu pomada, puntxun. Kasu honetan margarina modla errazagoa da. Beti da. Azkar baten, esan dezakegu azkar baten modlatzen dela. Hemen eskukin, goiara izikindu gabe. Bolta batzuk, importantea, garrantzitsua, gatza, zergatik gozogintzak ere eskatzen dut, estimatzen dut, gatza. Bai, oskenean horrek glutena indartzen du, gero trinkotu iten ditu oreak, zaporea altzatzen du, ogi gintzan eta, fermentazioak eta lusatzeko balio digu. Azkenean, egiten duena, moteldu iten ditu, eta hor, nahi baituzu horako hartzidura luzeagoak egitea, gatzakin jokatu aldugu, gero baita likidoak erreten ditu, orduan horrekin lortzen duguna, xamurra, ogiak gero erabiltzen dugun horeak ur gehiago hartzea, eta xamurra denbora gehiago mantetzen da, azalari laguntzen dio,
Gatza, eta ero kejatu izaten nik gatza asko erabiltzen duelako. Onura besterik ez da euskata? Zurea markati fuerako da, barkatu esatea baino. Baseuzkaten, Zu asetzeko edo zure etxe asetzeko 3 eta 4 leitz gatzaga behar ditu Euskal Herrian. Han, gero, azkenengo bideoan ikusiko duzu, zeukaten pak zigor, nik izen hori jarri nion. 10 kiloko poltzak eta horrek erosten diete, hainbat okindegita daude, beraien gatza erabiltzen dutena, eta holan jatetxek eta 10 kiloko poltzea. Jak, urte guztirako gatza. Sakue! Baina hori ez da, gero izotzeiten denean botateko itako ez, eta ez da patata batzu labean erretako, ez arraia gatzerara, ez. Hau da, danerako, hau da, goi-mailako gatza, hemen erabiltzeko, alegia guk erabil dugu moduan. Bai, beharrezkoa, eta gaina, kasu honetan ere, formatu ezberdinetan eta aurki dezakegu, ez? Bai, poto ezberdinak, tamaina ezberdinak, gero espeziakin eiken dute hor, aranekin kolaborazio bat, eta benetan, polita, eta, sistema, beste bideo jarriko momentu baten? Ez que benetan polita da nola ateratzen den gatz hori ikustea. Eta berena bertara ikustea, baina bertara ezin basate jun, ikusi bideo. Aitor, guk burniolak ezautze ditugu, errotak ezautze ditugu, hemen ze sistema daukazu? Hemen ikusten duena da paternoster sistema bada, bai. Eta da gatzura manantialetik fabrikara, edo gatz fabrikara, edo dorlara igotzeko sistema bat, bai. Burdinoletan bezala, edo errotetan bezala, lehenengo elementua, bi elementu dauzka honek, lehenengo elementua berdina litzake, da kajoidun gurpila handi bat, bai, eta hori da motorra, hori errekako urak mugitzen du, errekako urakin betetzen dira gurpila dauzkan kajoiak, eta uran pixoarekin hasten da gurpila handia mugitzen. Eta gure kasuan mugitzen deuna, ez da burdinoletan bezala mailu bat, ez da ere bi harri zerbait igotzeko errotetan bezala, baizik eta gure kasuan gu behar duguna da zerbait manantialeko ura gora igotzeko, eta kasu honetan da olako kate bat, rosario formako kate bat, ikuste zuen bezala egurrezkoa, eta horrek igotzen digu manantialetik gora fabrikara, eta ateatzen da ura egurrezko kanalian, bai? Eta honi, sistema honi ditzen zaio, paternoster sistema. Lehen esan duten bezala, kate hori rosario forma daukalako. Eta da, ura bombeatzeko sistema bat. Eta han, errota, hori mugitzeko eretzen dena, hori ura ez da gazi ez da, ez? Gukatza azpian daukagu. Hori da, olaun errekako ura. Olaun erreka ditzen diogu honi, eta hori da errekako ur normala, bai? Horren funtzioa da, azkenean, bombeatzeko sistemaren motorra martxan jartzea, bai? Eta da, gurpila handia mugitzea, bai? Hau zuek berreskuratu induzue, baina hau lehen horrela ezin duten aurkitu, ez? Hori da, guk, udaletxak manantiala ez barkatu, gatzgune guztia, bai, hartuzun bere jabetzan 1980 urtean. Eta hortik aurrera izan ja, pixkat eraikinak eta gatzgune guztiko elementu guztiak balioan jartzen, berreskuratzen, jarduera museistiko bati hasiera emateko. Eta hau izan zen, eraikina hau izan zen, 18. mendeko gatz fabrika bat, bombeatzeko sistema eta guzti, elementu oso importantia berreskuratu zen, ez? Eta bombeatzeko sistema hori, eta eraikin hau ez, baina bombeatzeko sistema ere etzegon hor, bakarrik geneuzkan olako referentzia batzu, dokumentu batzutan, bazegoela bombeatzeko sistema, paternoster sistema bat, eta ikerketa batzuk egin da, eskatu genion oinatiko arotz bati berria egiteko, eta beraik azkenian, onartu zuen egitea, egin zigun, eta 25 urte amazko funtzionatzen, bai. Ura badaukagu, urrengo pausua ikusi behar dugu, ez? Nola gatza ateatzen duen, ez? Hoi da, bombeatzeko sistema ia igo digu ura kanaletik eta daramaki dorlara edo gatz fabrikara. Baina ikusiko nola egiten dan bertan gatza. Paternoster. Bai, hori da, sistema da. Berezia, nik uste nuen, zala, kate hori ikusten dana, horrek izango zituen moduan olan zulotxo batzuk ero eta bertan ura atartzen zuela, baina ez tubo estu batetik dator eta horrek pasatzean azpitik badukatean erakusten dute gero nolan sistema. Baiten duena ura goraka bialtzen du eta ateratzen du behan dagoen urre gazitu hori, oso gazitua, gore igotzen du. Eta gero ja, gero ikusiko zuen. Baina benetan sistema berezia eta polita. Baitu. Eta bakarra. Mundu mailan. Euskal Herrian bai eta peninsula mailan ere bakarra.
eta unibertsuan ziurrenek. Bai. Bueno, zure txangoan olako gauzek ikusi bienar, orea ongi landu du, dena ongi bildu du, eta izozgaiun sartu du, minutu batzuk pixka trinkotzeko, Ez da gurinarekin bezain beste trinkotuko, margarina daramanez, baina behintzat, oain. Eta, oreari zer, nagiak atera berrizkizu? Espabilatukoet, bai? Bai. Baukazu itxura, betxo, horri gustatzen zaigu guri ikerketetaz hitz egitea eta holan, eta esatu dute antza, jeiki baino lehena ohean bertan, nagiak ateatzea ona omen dala. Nik hori ez dut egiten antza, indar dana esnatu oian, eta baina aldameneko ahi ematen Lasai, batzuk arriskoi bauke beste batzuk ez. Bueno, bai, aldamenean norbait daukagu unok. Ez nindoan hortik, baina bueno. Nondi zindoa zen? Luzatzeko ere luza izan behar dula, oze. Esan duzu nik aldameneko gai. Guk esan gendun, bikotia eta biokar tamaina antzekoa gara, eta bat 50ko oia jarri gendun, bat 50 bider bi, eta esan gendun, gauian zehar, ez dakik whatsappeatzen ibili beharko da, nundi zabiltzero. Hainbeste? Gau guztien eskarek guztien askotan. Estekutu ere. Udan gauza hona da hori, Egia da, gero neguan aurkitzen hauela, bilatzen hauela, eta jartzen dela lapa baten moduan, gaina beti hanka kanpora atara behar izaten duen oitakoa naiz, termostate pixka regulatzeko, ze beruatzai bat ere gustatzen da, nik ederredoi, lodi horiekin da berua pasatzen dut, baina udan ekusibi eskara egiten hoia. Bueno, basaten egina, nagik, hoea dala hoian ateatzea, hoean gaudela. Eta nik hor betxo, ez daukaten, nik egia da, iratzargailua jo, eta zeituen, gelditu, eta jankabak kanporatatzu. Bestela, esateatzen. Bueno, hori nahiko nagiak ateratzea esalda, hanka bat estiratuta daukezu, kasu honetan, oze? Bai, eta gero, lurrea iritsi eskero, arte bi hankak, zen, ni eserita jartzen nahi zoien, da lurrea justu hiltzen nahi, Altua da, gero, Bueno, ezagik gure ikusle badakin zer den nagik ateatzea, demostrazio bat edo, hori da nagik ateratzea. Eta kasu honetan bai... Aukatuk di artistak hau egiten. Hoi da. Eta txakurrak eta. Zer, kasu honetan, zer? Ez, hori, etxen ikia edo, normala izan daiteke, gorputzen erreakzio edo instinto edo zen zebat izan daiteke, baina lantokin... Bueno, baina hori hona da, ez? Ez dakit. A ber, egia da, bueno, ez dakit, horrek gero ekarri hori nagik entzea gero arrauzi egitea, eta zuk arrauzi egin ezkero gero aldamenekoa arrauzi egiten du. Edo, bueno, hori kontagiosoa da, ez? Hori ez da ikarkuntzarik horren ningunon, kontagiosoa denek. Eni bat bilatuet, baina tira, jarraitu zu lasai. Ez, eta zer esaten du? Zer dioen honako ikerketa batek, lehenengo eta behin, ugaztunen olako esan genezake ekintza bat dela, eta lehenengo eta behin da, arrausitia kasu hontan alerta eoteko sistema bat. Hau da, zergatik, arrausiten deunen burmuina odola biltzen deu, launtzen dio azken finen olako zirkulazioari batipat goikoari eta laguntzen dio burmuinari edo garunari oxigenatzen eta freskotzen. Honek ze, perezak intzaudenen edo, ez, alperrik aizea, nahi ez diazu kontagiatzen. Alberto, kontagiatu da, Alberto kindu, baina arrauzi hindu. Benetan, eta seri esate dizut. Hori nigaz empatizatzen duelako. Bai, izango da, empatizatzea horrenare ala diote, baina, bueno, gauzu zer den, azken finen ere bai, alerta egote hoi guk, bueno, egunerokoan, besterik gabe, baina animalengan, lehoietan, zenolako arrausik iten ditue? Nik arrausien beti entzun dudala, nekeagatik, logureagatik, asperduagatik. Bueno, hor bada esan, erabat arrausi luze logura eta goze. Bai, alde batetik bai, baina beste alde batetik zentzu gehiago dauke azken finen esandako honek, ez? Eta animalin arten lehoia da, adibidez, arrausi luzek eta, bueno, apiskat intimidatzeu, ez? Beraien arrausik. Eta lehoien arten batek arrausitzen duen besteke arrausitzen dijoaz, baina da komunitaten edo azken finen talden alerta eoteko sistema bat. Ez hori bakarrik... Alberto, alerta da. Hola, me ireki du alderik alde. Ez hori bakarrik, esan genezake honako animalien erreinun, ugaztunen erreinun ikusi dela, zenbat eta animalia txikiago, ez, zenbat eta garun txikiagoa, orduan da arrausi txikiagoa. Ez dizematen ahoak zigor, alperrik aizea.
Minutukoa. Ez, denbora luzen eta aintzirika ez. Haundie, hau da, usipenatzen. Hauak ez ditu. Ba, hoxe. Baina zeatik, 16 puntu dauzkat Espainian dauzkat, jendea baino hau txikiagoa, josin zidaten. Vale. Andoni bizikletan 3 urtekin bizikleta manillarrian, lehen hori askotan iten zan. Nauzia bizikletan da manillarrian eseita, zein ez da jo nola. Ni holan jo nintzen da 3 urtekin, 16 puntu hau dara Espana holan alderik alde irikita. Eta medikura jun, da nea mate izeba eta lasai. 4 mediku gaude, enfermerak eta hemen daude eta lasai. 5 minututara da, señora, ¿puede entrar un momento? Que no podemos sujetar a su hijo. Ena irgoratzen ni, hori zenbat aldiz kontatzen dian nahi zego? Mina nokan. Sentitzazu batek zigor. Eskerrik asko. Bueno, arrausi txikiko gizona. Baina gaur egun maskariakin da arrausi jena ez? Holan trenian basoa zinor ez da konturatzen. Ona horitzen da. Begiko zimurre guztik orde. Bueno, hemen, guazen errezetara mesedez. Bai, a ber, zein dugu. Lantzen aigeana kasu hontan da orea, gaietaren ore hori. Ordun, olako pasta moztaile batzuk edo oso dokik die, eta bestela, bueno, borobil formantzuek ikusi zein forman manai diozuen pizza mozteko onako gailu batekin edo. Edalontzi batekin oso komoda. Baina, bueno, barrita izateko, kasu hontan luzeska mango diogu. Barrita, ita, barraza. Tamaina hortan. Bueno. Barratzar, euskeraz barratzar. Bera, indezakegu olako bat, eta gero erditik moztu, edo bestela bere horretan utzi. Imaginatzen duzu olako barratzar bat? Bai. Hau bai dela barratzar. Hori bai. Hau bai. Baina, bueno, guk erditik ingo ditu, bai. Beraz, bueno, utzi guzue guzti hauek hemen jartzen, eta bien bitarten uste txangoan ingurun beste zer ekarpen gehiago badituzuela. Bai horre, bueno, ikusi genduen ura nola ateratzen zen, eta urrengo gatza lortzeko, urrengo pausua ikusiko duin, nola da. Aitor, hemen dago gure gatzura. Hau probatu da? Bai, noski, probatu. Ostra! Gazi? Zeba dauka honek? Hone dauzka 200 gramo gatz litro baten. Aldakorra da urtean zehar, baina media bat gutxi bera 200 gramo gatz litro baten. Eta itxasoakin alderatuta hau zema dira? Kantauri itxasoan ulertzen dugu dazkala 30-25 gramo gatz litro baten. Osak, eta xentez gehiago dauka honek bai. 6-8 aldiz gehiago bai. Eta hemen, zer izaten zen urrengo pausua? Bueno, gatzkinak emakumezkoak izaten zian, eta etortzen zian menditik, abarrak eskutan hartuta, sorbaldan hartuta, eta bakoitza jaisten zen bere gatz fabrikara, bere dorlara, bai, eta dorla barruan zeukan azka edo kanaletik, zuzenian hartzen zuten gatzura, egurrezko ontzi batekin, du gaur egun kaikua daukagu pinita, eta gatzura hori ipintzen zuten dorlatan, bai. Eta dorlatan, azkenean, azpitik zuakin berotuta, lortzen zuten ura lurrundu eta gatza lortzea, bai. Iberiar penintzulan gatzaga bakarra da sistema hori erabiltzen duna. Iberiar penintzulan gatzaga guztitan, gatzura berotzeko eguzkiaren indarra erabiltzen da. Baina guk ikusi duzuen bezala, gatzagara etorri orduko, ikuste zuen mendi artean eskutatuta gaudela, eta gatzaga bera edo gatzgunea bera baso baten barrenean edo sarreran dauela. Orduan eguzkirik hemen eguzkia gutxi. Orduan behartutako lurrunketaren teknika erabiltzen zuten. Emakumezkoek menditik etortzen zian abarrak edo egurra sorbaldan edo bizkarrian hartuta, bakoitza bere dorlan, bere fabrikan sartzen zen, eta ipintzen zuten gatzura dorlatan, bandejatan, eta azpitik egurrak indako zuekin berotzen zuten ura eta lurrundu eran. Gainean geratuko zen geruza bat, hori jaso, eta... Bai, hori da, lehenengo kristalizazio hori beti gertatzen da gatzuraren urazalian, bai? Ez netela bat izango balitz bezala, baina gatz tela bat bezala. Eta hori da gatzuloria. Eta hori da, gatzik gurmetena edo mineral gehiena azkana, kloruro sodiko gutxien, tentzio gutxien igotzen duna, hori da gurmetena bezala. Beti gu ere saiatzen geha, gatz tela hori, ez netela hori, gaineko kapa hori, lehenengo geruza hori jasotzen. Eta gatz xe-xegia ateatzen. Zuen gatza ezagutzea besterik ez egu falda, orduan ikustera jomorko? Hoi da, bai. Bani, inoiz baino xalero esago zeun dela. Oso gazia jaione, oso gazia. Eta gero, sistema berezia hori dorlatan ura irakiteana,
eta gero, hori, lurruntzen doan heinean, eta geruza gatz onena da lehen geruzan geratzen dana gainean hartu, eta hori jaso, eta ur hori etxera eraman eta baineran jarri eta bertan... Flotatu ingo zen duen. Ez dakit, horre Alexander, itxaso beltzean atera zenbat gatze daukan litroko hango urak? Itxaso beltza edo itxaso ia? Ia. Bale, hemen, 180 gradutan 15 bat minutu. Bien bitarte hortan, aterako dugu izozgailutik, ze hemen, bideoa eta bideoa haitxugea pixkat agaskekin arrotzen, orduan. Izozgailutik gure tofia aterako dugu, bai, eta egia da, lehenengotan marroia zan, da ero gorputza junda hartzen, pixkat argitu inda kolorean, eta ez negaine izango esan modu. Egi esan hau aurretik ere ekarrita genuen, ez? Honek denbora asko behar du. Denbora asko behar du. Poliki, hau esne gainean, esan genezake... Erdi montatua? Arrisku berdine dauk. Esne gaine gehiegi arrotzuz gero gurina bihurtzen da. Eta honi ere gehiegi emanezkio, iten da moztu bezala eta pinkortak ateatzen zaizkio. Orduan, beste pixka eta apur bat eman, nahi deun olako testura edo lortu arte, eta beti erabat izozgaiun sartzen joan. Eta gero hau zer jongo da, maukan sartu eta gaietaren gainean. Gaietak inda daudenean, postutzen utzi, beira. Eta hau berriz izozgaiura, esan dakoa. Me cago en la leche, jaione. 350 gramo litroko dauzka itxaso hileko urak. Eta argazio hori ikusi izan du, esan polanean hartu eta flotatzen, hemen berreunekin ere bada zerbait, Jo, pelas, izango ez daba, guk egaluzeari zema, da 80 gramo litroko, eta alare txaten da, baina bueno. Esan dakoa, hau izozgaiura gure gaietatxoak hor laberatuta daude, behar dituen beste minutu guztiok eman, eta behin ateratakoan oso garrantzitsu da, biguinek ateratzen bazezkigu ere, honako palatxo batekin, parrilla baten gainean jartzea, ezetasun hori saiesteko. Gainekoan, basan dakoa, beratza galituko lieke. Eta oztueinen gogortzen doaz. Beraz, utzi guztue guzti hau pixkat kudeatzen, eta bien bitarten... Azken bideoa, venga, azken bideoa aurrera, eta horrek usiko duzue, ze eskaintza daukaten eta bertara gonbitea. Aitor, museoko sarreran, dendan, hemen gaude, zer daukagu hemen? Bai, hori da, museoko dendan gaude, bertan gatza saltzen dugu, baina, nik uste interesantiala argitzea, oin azaldu dune proiektu guzti hau ekimen badala, herri ekimen bat, hone guztien atzetik dago herri oso bat, lehintz gatzako herri oso bat, bai. Eta azkenean proiektuan helburua edo herri ekimenen helburua da gatz kultura egiten jarraitu eta zabaltzea, bai. Eta gatz kultura zabaltzeko bide hortan egiten ditugu hiru lanarlo lantzen ditugu. Alde batetik egiten duguna da gatz museoan pixkat gatz kultura hori didaktizatu eta bisita gidatuak eskaini, jendeari zabaltzeko kultura hori. Bestaldetik egiten duguna da gatzaren kulturari lotutako elementuak dazkagunak, elementu patrimonialak herri guztian zehar, horiek mantendu edo berreskuratu edo balioan jarri, bai? Hori beste bigarren lan bat oso importantia. Eta azkena hasi duguna da, eta oso importantia ere bai, azkenengo 2 urtetan egiten egana da, gatza ekoiztu. Bertan dago manantiala, eta oin dela 7 urte esan guazen berriro gatza ekoizten egizta, eta duela 2 urtetatik gabiltzia gatza ekoiztu eta komerzializazio lanetan. Egiten dugun gatza, da azkenean artizaueran lortutako gatz bat, erdiaroan emakumezko egiten zuten bezala, dorlatan, horregatik da dorletako gatza, dorlak zian gatz tolariak edo gatz tolariak, gatzura gatz bihurtzeko erabiltzen zian mandejak, horregatik da dorlatan egindako gatza, dorletako gatza. Eta azkenean da mairako gatza, mineraletan aberatza dana, ez da kloruro sodiko hutsa, baizik eta dauzka magnesioa, manganesoa, fosfora, potasioa, iodoa, azufrea, mineral pila dauzka, Eta ni beti izaten dut, azkenean dela edozein janarekin erabiltzeko. Arraina, aragia, bestelako edozein janarekin. Hori bai, janari xaia platerian dagoenean, orduan gainetik pixka gota goda. Mamiai azukre gotatzen zaion bezala, aldika-aldiko pixkate gota eta disfruta hu, ez? Eta hauxe da egiten dugun gatza, dorretako gatza. Eta justu ointxeala hilabete gutxi lortu dugu euskal gatza, zigilua.
Eta honek ematen diguna da, alde batetik, lurraldetasuna, bai, Euskal Herrian indako gatza dela, baina kalitateak Euskal Gatzaren atzetik dago normatiba bat edo olako legedi bat eskatzen digune guri gauzak modu baten egitea. Eta modu hori da, azkenean, eskatzen diguna da, alde batetik artisaueran egiteko, bai, bertan egin behar da, manantialen gatzgunean bertan ekoiztutako gatza eta ontziratutako gatza izan behar da, artisaueran eskuz egindakoa eta gainera energia berriztagarriekin egindakoa. Gure kasuan, herriagoan egiten zuten bezala, guk geure menditik ateratako gurrak egiten dugu. Eta hoxe da gure gatza. Bueno, ni Aitorrek konbentzitu nau, eta zuei ere ziur baiez. Bakizuen nola etorri behar duzuen, urre zuriaren erreinura, ona Leintz Gatzaga. Ba, apuntatu, Leintz Gatzaga, eta gerturatu alba duzuen. Benetan merezi duela bisitak, eta bertako produktuak ze esanik ez. Hemen daukaguna bezala. Hori da. Zein dugu jaione, a ber, galleta ja kanpoan. Kanpoan daude, esan bezala oztu zezkigu, kurruskari daude, eta, hemen txokolatea urtzen jarriko du. Maria bainoan, ero bestela, mikroinlabearekin ero nahi izan ezkero baita, ez? Truko hartuta baldin badau, edo esku hartuta baldin badau, mikroinlabekin, bai, bestela ez. Erretzeko arrisku handie dauke. Baita, txokolatea erreta, beten da eskasa da. Dena bezala erreta. Kontuz, hemen Maria Bainuoke traizioneroak edo traizioa azkarritxeu, esku erretzeko arriskue dau. Oan momentu enten, izoz gaiun gordeta geneukan onako tofi krema hori edo karamelu krema hori ekarriko deu, hauek mauka horrekin pixka gainetik jarriko digu olako hilaratxo bat, eta kakauete bana jarriko digu, kakauete olako hilara baten edo, Vale. Eta hori izango zen azkenean txokolate beltz, txokolateak gero estaldura moduan gainean jungo dana, ez? Hori da. Hemen, esnedun hartu duzu, baina edozein txokolatea ez jaione, jenteak nahi duena. Beltza nahi izan ezkero... Eta txurie nahi bada txurie, baina gomendagarrina da esaten dena estalduderako edo kobertura jartzen duna. Bai, gaur egun ja danetako gauza berezia daude. Hemen. Eta hau berriz, ziztu baten izuz gaiura dihoa, mantendu inbar deu. Mantendu inbar deu gainekoan galdu iten du lako. Bale, hotza. Hori da. Aha. Epa. Eta hori, no kasmatu zuen, alper batek erola, naskarra badilako, nola? Ez dut uste hau alper batek asmatu zunik, honek lan asko dauketa. Eta alperrak hori ez. Alperrak, hor bada, oso praktikoa direla, hor Bill Gates esaten du, ez? Lan gutxia egiteko, buruari gehiago ematen diotela. Ez? Hor bada zerrenda, guk baduk hemen zerrenda bat, eta alperren inguruan, eta zeinak esaten du, lanerako ero buruari gehiago bintzat ematen diotena, azkenean hortako ez, lan gutxio egiteko nik uste. Ez dakit, hori azaldu mesedez. Alperrak ez dute behar dena baino energia gehiago sautzen. Osea, justo ingo dute behar dena, jak. Oso praktikoa dira, hortan. Osea, enpresa batean alperrak izatea alde batetik hona izan alda. Gero bestalde hori, Bill Gatesek esaten du bezala, pertsona alferrak arrazoei irtenbide adimendunak topatuko dizkio. Beti berandu dabiltzanez, lasterbide guztiak ezagutzen dituzte. Sormenezkoak eta interesgarriak dira, inoiz pentsatu ez dituzun gauzen funtzionaltasuna ikusita harrituta geratuko zara. Haien nahigeriak denbora eta energia asko aurrezten ditu haientzat. Pertsona ostuenak dira. Osi ez dut ulertzen pertsona ostuenak. Nik ez dare. Ea, sakondu, zu alperra zea. Nik ez alperra. Alperra bat zina pasako zinateke urrengora. Ez, denbora aurrezte aldea. Eta langila bat zea, hori ingo zenuke sakondu. Hemendik tiraka jaione, nik inoiz pentsatu dut korrika ondo ibiltzen naizela da, hori, ez da izu, esaten dutena bururik ez daukanak hanka behar ditu. Eta gauzak erdik azten zaizkidanez, buelta etxera jun behar esaten dut, ero buelta korrika ez dakin ora, eta beti persakata korrika, orduan, Baina hori ez da alperkeri ez zigo. Nire ez da alperkeri, nire da korrikan segati nabien ondo. Aztu itxe zaizkidalako gauzak. Orduan doblea korrika itxen du jendia baino. Alperkeri, ni alperkeri ez. Alperra nahi sentitzen hori ez, hori. Eta igual panaiz hortan, gauzak igual luze iteana, lana ez da izan, eta gero egia da etortzen zaizula bat aldamenean, alper fama daukana, eta arek hori, buruai ematen dira, hau lan egitea errexago ezan izango, eta, bai.
Nik teoria guztik hankazora jarriko nituzke lehengo zarrai entzun da. Eta zein da? Zer naiz esatea ba. Lehengo zarrak esate zuen, alperkeria oino gauze txarragoik edo gaitze txarragoik ez da hola. Eta alperrak, kasu hontan ez dula bere onurarako, zuk esan bezala, azkar bidek edo laizter bidek aurkitzen bezik, eta pentsatzen du besteari nola lan einazi. Osa, ez da berak ez eitea lan, baizik eta beste inarazi. Orduan Bill Gatesek ez dakiz zer nolako kastina ingo duen alper bilketa hortan, bere plantillarako. Lehenko eta berandu heldu beharko dira, solako kastina hortara berandu iritsi beharko zara, alperra da. Ez, berandu iristen dena alper txarra da, horre kategoriak ongo alperran artean, esan nahi nuke, azken finean, berandu etxetik atera, eta garaiz iritsi, hori da, hori alperrona. Hau da alperrona, zela ester bide guzti ja ikasita ditu. Barkatu, segundu bat, hau, izoz gaiura, eta honako honek gogortu imardu. Ikusten duzuen bezala, krema jarrio dugu, kakauetea ere bai, eta hau trinkotu eta gogortu imardu. Zer lortuko den honekin? Txokolatea bere gainetik botatzen diogunen, lehenengo eta ben gogortzea eta bigarrena ez erortzea. Beraz, hau izoz gaiura dijoa. Eta gero gatoz, gero zeitun ez? Ez, badauzkete melendik. Serio? Serio. Zu alperra betzara, orduan. Ez dakit, norberak bere buru ez esan behar langilea alperra den. Ohitura onak hartuta dauzkazula jaione, ohitura onak. Hori izan gendun, hemen iaz, ohitura bat, noiz izan gabonak eta gero ero? Ez genuen itzein, ohituran inguruan, ohitura bat eguneroko bilakatzeko, 3 aste ziren, ez? 21 egun pasa behar ziela. Bai, hori esateu, Guk hasten gara ez, esaten du, kiroleiken hasi behar naiz. Ero, tabako utzi behar dut, ez da izan. 21 egun, rutina horrekin jarraitzen baitu, ja, eguneroko bilakatzen omen da. Baina, 3 aste, ibili behar gara horrekin. Bueno, 3 aste zer da bizitzan zehar. Ez da, zer? Segun honentzako 3 aste egunero bitroceramika ondo garbitzen, luz egiten da, Bueno, baina 28. eguneako ja hartu hori disko gorrean, tak, sartuko. Hori da. Segundu txiki bat. Bale, hoiak gogortuta, horre daude izozgailuan egon. Izozgailuan egon die, denbora, 2-3 ordu behintzat bai, Bale. Eman denbora. Pazientzia behar duen errezeta bada, baina bueno. Bai, baina egun batetik bestera behutzi aldugula, ez? Nahi du zen, hau gaur iluntzean iten dugu, eta bihar goizean, bigarren txokolatea ematean, ez? Bai, egizan, etxen in eta jaten hasteko behar dezu olako nahi bat, alperkerik utzita, osasun arlo hortatik edo ez, sasoi hori edo etxen mantentzeko eta nahi horri bultzatuta, itxeko errezeta bat hau. Bai. Eta bestela, gu bezala programa baten, edo Instagrameko kanal baten, ponpoixo gelditzeko ere balio dezake. Orduan, lana dauke, egia da, honek lana dauke. Bai, baina, bueno, emaitzak ere merezi du. Bai, eta gero, izaten dena, nola esaten da, bi tirorekin bat, hoxen, hemen lortu deuna ere bai zer da, kasu hontan, koko esneakin esan genezake nola iten den, nolako edo, esnegain bat, esnegain vegetal bat nola lortzen den, bereiziz, gantza eta ura. Eta hau gaina zapore duna. Bai. Tofu puntuarekin. Bai. Tofuana puntazo da. Bueno, tofu ez, tofi. Tofu. Tofu beste gauza bada. Bai, meserezek konparatu ezin bata beste tofi. Karameluzko, betiko, karameluzko karameluak. Hori, ez? Eta oain bai... Oin gainetik, ez? Eta oin hor ikusiko duzu bestea izoztuta egotera, nola, gogortuko zaigun. Hori da, bai. Gogortu, ero bai. Berriz izozgaiun beste puntutxo bat eman beharko diogu, baina, bueno, hau izango litzateke ideia, kasu honetan. Taka, eta hau ere olio edo gantz gehiago eukiko baluke kokona gehiago, hobe, nahiko sendo dago, gusturako, baina, bueno. Nik itxura bikain hartzen diot, eta hemen hau, ea noiz gogortuko, horiek dastatzeko. Bueno, eta gatza nik utu egingo dio, gainetik gatza. Gatza honek eramango du, bai edo bai, beraz. Oin ero gero, oin ez? Oin, hau, oain. Dorleta izena hartzen du, dorleta izena gainean dator, eta dorletatik dator. Dorlak ura irakin eta gatza ateratzeko erabiltzen ziren dorlak.
Bueno, utzi guzue hau dena bukatzen, izoz gaiun eman martzezkion 5 minututxoiek ez ditulako gehiago behar ematen eta bere alaga dastatzen, ezta? Ari da, Bai, baina gero berriz hartuko. Bueno, gaieta jan ezagurtuko dugu programa. Egi esan gaieta falta die, Hemen baten bat eharki ibili da. Meriendatzeko edo gozaltzeko ez dakize ibili die, baina bueno, zuek zesango zenukete, Bueno, egi esan nagiak entzeko hau jatea, ni uste dut bikain etorriko zaigula. Bai, orduntzea gozaltzeko uste hobe. Lantalde guztia guri behira nola dauen ikusita, ez dut uste bihar arte irango duteniko, beraz, hobe oin jatea. Zigor, lantaldeko guztik txokolate marka daukie Espainiartzen. Guapo da bena. Ona on. Da gatzakin? Errezeta hau egin zazu, eta gozatu gu bezala. Merezi du.